Eta oroimena, zehaztasunez oroitzen alditugu ikusitako koloreak? Orain arte egindako ikerketen emaitzen arabera, badirudi argitasun handiagoa daukaten koloreak hobeto oroitzen ditugula. Beraz, esan dezakegu, horia dela hobekien oroitzen den kolorea, naiz eta horiarekin ordezkatutako formak oroitzeko zailak izan. Ziana ere oso ongi oroitu ohi dugun kolorea da, baina lehentxeago esan dugun bezala ikuspen txikiko kolorea da. Gorria tartean dago. Hau da, aski ongi oroitzen ditugu, bai kolorea, bai koloreak ordezkaturiko formak. Berdea, esan bezala, urruntzen garen neurrian lehendabizi desagertzen den kolorea da, eta berak ordezkatzen duen forma ez da apenas oroitzen. Bestalde, ezin dugu ahaztu argiztapenak zeresan handia daukala objektu bat edo toki bat ikusterakoan. Are gehiago, koloreak ikusterakoan. Horregatik, behar bezala argiztaturik ikusi ditugun toki edo objektuak hobeto oroitzen ditugula esan dezakegu. Eskua urotzetan eduki ondoren urepeletan sartzen badugu, ura bero-bero dagoela irudituko zaigu. Modu berean engainatzen gaituzte koloreek. Ikus ditzagun adibide batzuk. Kolore batek bi kolore dituela ematen du, baina gune morearen eta laranjaren goiko eta beheko kuadroak kolore bateko zerrenda beraren bi muturrak dira. Azpiko koloreak nabarmen eragiten du haren gainean jarritakoetan. Beste kolore batzuei ordea ez die hain erraz eragiten. Horrela bada, esan dezakegu, kolore batzuk eragin egiten dutela eta beste batzuk eragina jaso egiten dutela. Bukatzeko, esango dugu, koloreek aldi berean eragiten dutela argitasunean eta tonuan, naiz eta ez duten beti indar berdinarekin eragiten. Gainera, ondoen koloreen arteko aldea zenbat eta handiagoa den, orduan eta indartsuagoa da eragina. Koloreko gainazal bat isolaturik ikusten dugunean, zail egiten zaigu kolore horren argitasuna edo iluntasuna zehaztea. Gertakari hori definitzeko esan dezakegu, kolore bat beste bat baino ilunagoa dela, astunagoa badirudi, beltzetik gehiago badauka edo zuritik gutxiago. Aldiz, kolorea argiagoa da, arinago dirudienean, beltzetik gutxi daukanean edo zuritik asko. Ikusten ditugun koloreak ongi kontrastaturik daudenean gauzak errazagoak dira. Baina kontrakoa gertatzen denean zer egin genezake? Arreta apur batez eta alderatze froga bat eginez argituko dugu kontua. Lehenengo, alderatu nahi ditugun bi orriak bata bestearen gainean jarriko ditugu eta bi koloreak banatzen diren ertzari behatuko. Horrelaxe egongo gara ahal beste denbora. Segundo batzuk igaro ondoren, begiratzeari utzi gabe, goiko orria kendu egingo dugu. Agertu berri den alderdia argiago ikusten badugu,
goiko kolorea ilunagoa dela esan nahi du. Jarraian esperimentua errepikatu egingo dugu, koloreen kokapena aldatuz. Ariketa errepikatzea behar beharrezkoa da, zein den ilunagoa erabat egiaztatzeko. Esperimentuaren funtsa, erretinak ikusitakoari eusteko duen ahalmenean datza. Izan ere, hainbat denbora kolore bati begira egon ondoren, erretinak jasotakoa une batez bederen gorde egiten du.